mesia guain dela 2 egun eman ziren. Goizean esnatu nintzen, eta mesaje banekan WSL-teko direktoriana esaten deitzeko. Eta deitu nien momentutik, eta esan zenian lehenengo proban parte hartuko etela, emozio asko pasazian nire burutik. Eta lehenengo gauza giletaritze deitzea izan zen, eta viajea pixkat organizau ze hori. 2 egunetan dena organizatzea ez da erresa izan. Baina, ja bidean gaude, oain Seattleen gaude hemen, aireportuan. Eta hori, gogo askokin olako leku baten parte hartzeko, zetian parte hartzeko, eta hori, gogo askokin. Gogo askokin, nijoa txapelketa eta emozio askokin, baina gero ere paipera bezalako olatu bat intimidantea da, bildurra emateite bai, azkenian oso leku arriskutsua da, jendea hilen da, jende asko lesionatu da ere bai hor. Baina, teaupon olimpiak eotiak, konfiantza asko emateit paipa juteko, eta hor, alik eta gehien egiteko, eta nire dena emateko. Gogo askokin joa, munduko eskanenakin konpetitzia, eta nire dena emango hori garriak. Kirolari bezala, pait bezalako olatu baten konpetitzia kristona da, azkenian oso txapelketa prestigiosoa da, eta horrez gain lehenengo emakumea izate, Espainiako mailan lehenengo emakumea izatea zete baten parte hartzia, ohore handia da, azkenian seguro nago futuro baten neska gehien goiala parte hartuko guenak zetian, baina lehenengoa izatea hori ez dut inoiz inorrek enduko titulu hori. Orduan, gogo askokin, eta nik uste nire karrera salto handi bat eman gola gero ere munduko honenakin konpetitzeko aukera hori eukitzea.